Gaurko bigarrengo platera, txibilak, ez da? Txibilak, bai. Zenean ingoitu txibilak plantxan, Bai. normal, baina laguntzeko saltza batzuk eta euskilo. Bat tipulana, beste bat pikilego piperrana, eta beste bat zegoilinena. Pixkanaka. Pixkanaka. Lenda bizi osagaiak. Tipula, baratxuria, tipula frigituta, txibiak, pikillo piperrak, eta zebolinoa. Listo, osagaiak esan ditut eta martxan hasiko gea. Bueno. Nondik hasiko gea? Hasiko gea pikilluak pixkat potxatzen, Bale, hasi. pixka bat diteko. Mentxe, lontziontan ondo, bai. Bota olillo pixka nahi badezu, Bai, karri. eta pare baxerra botako xileu zenak. Bai. Baratxurilenak. Askoik gabe, porque hiru piper bagarri askau. Bai. Eta hau pixkat zehatzen asteanean, Bi bakarrikan? nahikoa. Hiru, Vale. beste. Eta olilloa zenbat? Nahikoa, ondo da. Arki ba. Pixkat tostatzen asteanean, botako txileu piperrak, pixka potxatu, retiratu, eta gero bukatuko du. Arki. Bitartean nahi baizu, tipula Vale. jarriko du potxatzen betaren, Vale. jarri olilloa baitare hor, pixkat, Bai, eta tipula zuritu eta juliana pikatuko du. hori da. Hori, lasai, zu Osea, estian zu, utzi. zu suabian, poliki inda, ba, azkenean dena mila mermela inatzen. Bai. Gero trituratu eta purutxo bat ingo. Arki. Mira, hene pixkat indar pixka gehiago horiak. Kolore pixkat hartzen duenean, Hori da. tak eta gitarra. Ja bai, guaz. Bai, Ja botako jo, ja, hor piperra. Bai. Hiru botako eskilo. hirurak. Bai, Gatza pixkate bai. gatza pixkate bai. Ba. Hor, frijitu bezala, ez da? Hori da, Arki. pixkat beratu, Bai, bihundu, eta horrela, bai. pixkat bihundu, pixkatin. Eta listo, hori da. Hori da. Eta hoan txibila garbitu behitugu, ez da? Ontsi, bale. Hor gamandik enduko ditu. Ba, pixka bako jarriko dut. Bai, hori bajo, hori da. Bajo, Hori da. Hori da. Batian ondo. Eta hoan txibila garbitzean. Txibila bitza. Hori da, zeu karrapatutako txibila kaldia? Ez, hauek ez, baina Hauek ez, baina tarteka bagarra batzu putentzea, arabatzi ere, bai. Eta etorri hemen Bai. bai. Kontu ondileak egin, nahi gustatzen zait, hori, asala eta Buelta ez ematia, ez da? eta asala mantentzia. Bai. Batetik gustu aska asala eta gero oso politia giltza, plantxa Bai, niretzako azalak zabori ematen dio. Askoek ematen dio buelta. Bai, eta netzatetan Oiturak zezaten dien, nik zentzen, baina, bueno, nik, hola... Hori atzenean, bakitzak Bai, behar gustua ez, hori, baina. hori. Netzate, asko zego beda. Bai, bai, niretzako azalien badu Eta gero... kolore aldetikan ere baita ere. Gero egitezunean oso politia giltza. Orduan, gaurko honetan, buelta eman gabe. Buelta manda. Baina, txibia begarresa diaz, oso ondila nien da barruan tripa gelditzea, baina hauei... Bai, abek ondarrik eta ezer ez dake garbi da. Garbi dia. Zu barrualdian zabiltza lania, baina nola esaten den kostako gauza hobek ezautu Bai, ezkio. gaina. Hori. Ni beti izan naiz oso salia bai arrantzan hiltzeko eta guantik mantentzen eta gaina egia esan askotan falta botatzet, Bai, ez da, pixkat. Baina bakizu lan egin denbora asko izaten, da askotan denborik ez, da hau eta bestia. Eta txibita juten altzina leno, bai? Ba, tarteka teatzek ginen bai, horroza bakin da txalupa batekin, bai, eta guain lagun bat bakat, ondarrutarra. Eta arrantzale izan dago bat, jubilatu da, eta are engainatzen, eta tarteka egiten. Pixkat erten, bai. Bai, da hori lutzea, pixkatan etik. Ondo. Musuarratan, da berdela, eta garaian... Bai, berdela, guantxa, ziko berdela? Bai, ja martxan, no, bai. Bai. Listo, Bai, horiek neko dut, hemen buru dut. Bai, buruare bai, hemen beste buru bat. Bai, hori listo asko. Bale, ze bihar dugu hemendikan? Hortikan, hori da, gatza eta zein goiu pixkat. Olioa, bai. Olioa eta gainetikan zea pixka botako jo. Baratxurian? Hau ja kenduko dut, ja zutatikan, da gero bukatuko dut Bai, saltza. gotortzen ganean, listo, guan kanpo pongo gehan. Bai. Kutsare batekin pixkat gainetikan, asko ikaz. Zea, baratxurian? Baratxuri pikatu pixkat ikutu txiki baten goiu, bale? Bale. Tak. Buru ere bai. Eta, hauek ja plantxan inberdia. Bai. Arki.
Zuk hori hartu, gatza bota aldiozu hemen. Ez dilo bota, baina gero, zea botako jo. Bukatuta gero, gatza harria botako jo. Oan mordan batez egu erabiliko? Bale, guazen ba, olio bakarrikan. Hori da. Gaur eharki aspaldiko parte ez darra zerten geha, Giro hona eta... Gure alde hortan... Zuk gaine badakazu terraza txiki bat. Ba, bueno, horre txekarte txiki bat bada, eta udalan da... Hiru laua maiorla jartzeko moguan, ez da? Bai, bada, lekutxo bat eta bai. Terretzaileak baita ere hartzen da, bertan zigarroa hartzeko, eta danako bihardia txokuak hemen. Bale, nik untzi eta zu jarriko zu. Berua dago, Bai, berua da. Bai. Buru, eta bitu lehen da bizia mentxo gaine. Bai. Arki. Eta bueno, jatxio buelta eta buelta, oso gutxi behar duela. Bai. Pixak kolori hartu, jarri ditu, dana jarri. Kolori pixkat hartze benean. Esan dugu, oltzi eskio gain, buelta emateko ikusi ze politia gelditzen, azala eta zurila ganean hori ditzea zurila ganean marka marri batekin. Hori. Bueno, egin bitartian hori motzu etxeko kontua kontatu, Taberna, da Itzazu herrian, da badaki herri txiki badala, baina hor, baiara guztien ja ezaguna, izango zea, holako sukaldaritza eduki ezkeo, eta? Bueno, bai, hori ditzea bai, eta Iruñatik handari jende asko etortzea ja. Eta ezaguna zate inguru hortan, eta Donostitik jende... Gainoan udaberri jandare hor mendibuelta eta egiteko ere inguru ona, ez? Eta gero baina hori, mendira eta Gipuzkoar jendea eta asko jutea. Asko jutea, eta gu aseguratan da askotan lan gehiagoite dugu Gipuzkoarrakin da ingurotako jendeakin, bertako jendeakin baino ere. Eta, bueno, danik handako pixkatan, golf txiki bat bada, Golfare badakazu, Bai, dago golfeko kanpo ondile ultzamakua, baina hori ja sosintzako eta bagarri da, eta gero herrian bertan dauka, pitxan pat deitzen da nahuetako bat, eta golf txiki bat, eta hane jende pilo bat juta, eta, bueno, saldillakin hil pasio biltzeko beste lekutxo bat. Ordan pixka preparauta zabeste turismoako. Bai. Horre, zu pentsatu dakazue bertan, orgiko basoa. Zarrera bezala bertatikan. Gero beste egunetan itzengo du mikologiko museoa ere bai. Hori biharroetzi hortaz itzengo du. Eta gero mendibuelta egiteko aukera. Eta tarretxeko asuntua eta itzengo duguna. Golfare bai, saldilla bai. Danek eta zeare, guen dala gutxi zea bat iriki dute, granja eskuela bat baita ere, gure etxean aurrian, da, bueno. Nik uste dut, ja... Jende gutxi biziz ezte, baina... baina ondo organizauta ez. Eta movimentu asko da, azkenean Iruñatikan oso hortu daude. Iruñatikan area ordu erdi dago gehien eskotxean. Eta Iruñako jende askota asteguneko estresatikan irizit eta asteburuan da. Hori, autobiatikan, 15 hartu eta listo, batez daren da bestea. Eta Iruñatikan, bela xeiatezea. Ondo. Hortik trena pasatzen da ez? Hor ez dago, ez. Autobusa bagarri daude, baina Iruña juteena. Oieke hartu zezu, bai. Gana, listo. Hau hartu eta, bazen barrura. Bai. Kolore hartu du, Bai, poli-politxoa ditu. Kasu honetan azalak eman dion koloriakin, ez da? Bai. Eta guain saltzak bukatuko ditu. Hori da, bai. Tipula. Eta hemen, piperra. Piperra botako dugu. Hotxe zartuko dugu, bai. Eman dituten horiekin. Eta? Vale. Eta botako dugu. Ur pixkat. Bai. Txatuko dugu. Eta olio pixka baita ere. Eta hau turmisakin batituko dugu, atzenean hau emulsionatu ingoa, eta gelditu zaigu pikillo saltza oso goxo bat. Ez du entxufe duta dakat? Vale, emate joz. Bai. Pixka. Pixka, tenen kargo xo. Bai. Pixka lori xamara dituko zaigu ez dela. Horrela oso. Ola beto, ez da? Bai. Vale. Eta hau... Eta nahi behar zu bitartian, zegoelinu egine beste saltzatxo bat egingo du, beste olio bat.
Bale, bai, nik hau pasako isu bitartian da, listo. Oso erresa da zebollinu hartu. Eta olioekin nahaztu, ez da? Olioekin nahaztu, eta baita... Eta gatzare pixka bota? Hoi da. Hau, gau guztian uste handi mazu olio eta marinatzen da, gero trituratu... Hobeto? Hobeto, bai. Zera, pixka beratu ditea zebollinua. Eta kolori saldu galtzen? Besta bate. Ez, saldu galtzen, Eta errexo trituratzea. Bale, hori berdin, olio batako jo. Claro, beratu iten dalako, ez da? Hori da, pixka beratu ditea. Bai, hobeto hau pasata, Fino horretuko zau, bai. Bestela, gaina beti hasi bat beste izatea, eta gero ataskatu ditea. Eta biberien sartuko dezaltzago, ez da? Bai, gero. Biberoiak zein bentonak, Bai, horrelako dekorazio egiteko eta oso ondo tortzea. Oso praktikoa dira, txukuna gaina oso. Bai, partitzeko orduan dare fino. Eta gero bat dekorazio politxe egitea. Ikusten guain nola pixak kostatzen eza egon. Beratuta baldin hau guztian asko zerrexo trituratzea. Eta gelditza erabat berdintzea dana eta gelditza berdia. Eta horrela gaur pixak kostatu ingo zaio dana erabat berdintzea. Bale. Hona sartuko dut baitaren? Bai. Listo. Listo baita ere. Bale, nik hori pasako eta zu bitartean tipula berrindu zazu eta listo, ezta? Hori da. Listo. Horrituko baita ere. Altzizu, hortiken? Bale, demora pixkat hartzen da ikusten zuenez, baina gero fin-fina geldituko zaudana. Bai, hori da. Bai, lana huetana aurretik inda okilik ez, da gero friorifikoan gero pare bat egun egotea eta kolorik ez du galtzen. Eta saltze guzti hori, behin behin preparatu ezket horrela gero egun batean mentzala da pixka gainetik botatzeko, eta... Oso jolas asko mateu, oso sentzillo dira eta gero... Baita gero lehatzakin nahi barin bada, eta olore, bai, lehatza barratia. Eta hori berdin, honei ur pixka botatu gero, lori xamarrangoa. Bai. Hau hola utziko, biberi ez da. Ez hola xo, kutxare batekin motako jo gainetik. Bai. Eta haure birrintzatu inbertu zeatik kanpasa? Ez da berri, porque nola hain potxatua da hon era bat ezin da ditzata, ez du bat ez ezin. Ur pixka gehiago botako jo hori bai? Bai, karbi xut. Naiko? A ber, oin betiko, nik uste. Eta listo. Eta listo. Matea. Eta oan, patera. Hori da. Platatxo batean, enplatatu ingo duia. Hone ateako zuzuk? Bai, oso. Oso zenien plateran. Ateako da, hone eta txukuno galitu. Txukuno galituko, hori da. Harriko dugu base bat azpilan, bateria. Hori da. Hemen txen tipula, potxatuta. Zebollinoa. Hori da. Lendaiz jarriko dugu base bat, azpilan honekin. Tipulakin. Tipulakin, marratxo bat egin dugu, Bai. Beste bat, aldiko nea. Hori da. Oain jarriko dugu txibilak. Txibilak. Batzuk txipiroiak izaten dugu, gu txibilak, ez da? Gu txibilak, bai. Karo, sumaikoa, gagetaia, gu txibilak. Hori da. Bat. Eta lekeitean tximinoiak. Tximinoiak, ondarrutarrak tximinoiak. Hori da. Hiru jarriko ditut, hola jarritu dago. Bai, hiru jarri. Eta, bere buru ere jarriko jo. Bai, erruakin. Txak. Txak. Eta guain. Hau ez duguin, baina da tinta saltza tradizional bat. Hori da, bai, ondo Eta guain, dekorazio bat txukin eskioetak. Tipula potxatu, tomate bizkatekin, dori baratxu bizkatekin, txibilen tintakin. Gaurko honetan ez ditugu aprobetxatu, txibilen tinta garbitu bakarrekin ditugu, baina hori beti gordetzen dira. Beste aukera bat izateko. Hau pikillo saltza, bizkat. Bai. Ezkenean bari. Pixkat jolaste dugu bari. Eta ere?
Oso alaia platera, Oso alaia. Oso alaia. Eta, oain falta zaigu, gatzik ez jo bota plantxan, eta botako jo... Gatza, añanako gatza, hori da. Nei asko gustatzen zait, gatzonek ematen jo tokia, eta horlako pusketa aurkitzia gaina du gazau eta... Bai, hola bitute ematen du arraian eskama dala, ez da? O eskata, bai. Hori da. Eta, toket krujientetxo bat emateko, hau da tipula irinetan pasa eta frigituta. Tipula txikitu, irinetatik pasa eta frigituta. Hori da, fin-fina moztu. Bai, ikusi izan ditugu adibidez, arotan, horrelain, borobilean ebakita, baina hau da berdina, baina pixat. Txikila. Torre krujinte ze ematen, tekstura hori, ez da? Ematen jo, eta listo. Eta listo, babira. Eta listo, zer ez ematen duen, ez da? Baina, bueno, pausuak ikusi ditugu eta gu etxeen iteko gai izango geha, ez da? Hau erroxo. Hori da, gure xefaren azken ukituak ezan, eta listo. Pikilo piperra eta baratxuria oliba oliotan frijitu eta birrindu. Tipula juliana eran ebaki, sueztitu eta birrindu. Txibiak garbitu eta plantxan egin. Tipulina oliba olioarekin emulsionatu. Osagai guztiekin platera apaindu eta gainetik tipula kurruskatua ipini. Prest daztatzeko. Koloretako txibila. Behaien koloria eta gubu jarritakoak ze politxak editu. Hori da. Bueno, hemen dikan, Hola zati bat. Hola, buru ere bai, eta dana batea garroa. Krujente pixate egin? Hori da. Saltzan anaztu eta garroa. Oixua da, otxibila gaine da, honek gustatzen zaten bezala, tizola, gorra, ez? Nire gara gustatzen, gutxi da, txibi oso freskoa, buelta eta buelta. Hori da, a ber, zemosko tipula daun hau. Eta, bueno, saltzanak naztutare goxua, banaka-banakare bai. Ba, txibia beko zo goxua da, txibilak, txipiroiak, bestia nola zan ondarrutaren bezala. Danak inakorratu dira eta dana oso goxua. Eta oan laguntzeko aldea, zerbeza ugari bada. Bai, atzenean bai jatetxean, baina gehien bat zean tabernan, zerbeza gustatzen zaigu baita ere hori, kainatik aparte aukera okitzia eta baina aldatzen jutega, ez? Aldatzen juten dazten. Bai, jartzen du, eta ora jutega desberdinak geure probatzen, eta jendia ere, esata... Hori da zu zerbeza, garagardo zali izango zelako, ez da? Bai, bueno... Hori da. Ja, hori da, gehiago da danetik gustatzen zaigulako, eta danetik ikasteko, probatu inberdanako. Eta zenbait gehiago probatu, gehiago jagi. Bueno, Bueno, zein porratuko dugu? Hauxe porratuko dugu, rosita hau, pixka berezi jalako, baina jaket txibilak negeen, arraia eta honedaka naranja eta zilantro ikutu badaka. Bai, Eta, bueno, hola, segun ze arrai laguntzeko eta ondo. Eta nunga da, nunga? Katalana da. Katalanan da? Bai, bueno, aspaldi zinen akordatu katalanakin da, bueno, behakin akordatuaz, listo? Hala ba. Hala ba. Erraparra, Bai. Kolore tostatu dakara ematen du, ezta? Bai, ez da oso iluna, baina bai, kolore politxaka. Probatu ingo. Bueno, zerbezak enetxin inberko dugu, Bai. Pixat desberdina ez, zerbeza da, korrientiena, baina bueno, beste gauza bezi bat. Baina fresko zeharki sartzen da zerbeza, bai. Beste bat edan listo. Benetan erra. Eta arraiakin jateko ere zergatik ganez, ez? Hemen ez da ohitura askoi, baina... Ez da ohitura, baina... Beste aukera bat, hori da. Hori da. Gaurkoatik bagoaz, Mikel. Baina bihar ezan hemen izango dituzuela, beti bezala. Beste gozatxo bat epuratu. Ez ezan ze gauza izango dien, Sorpresa. Hori da, sorpresa, beti bezala. Zuei gogoratu, bihar ordu berdinen hemen izango gaituzuela. Eta bagoaz gaurkoatikan, hemen Mikel, Orriozola, nun dao, orgi jatetxean. Eta hori, Ulzama bailaran, Itzaz Zorrilla. Hori. Oango honetan inguru hori ondi ikasiko dut. Bagoaz, adio. Adio.